Eskina botzak ere bai. Hori. Bueno, kaixo arratsaldeon, eta ongi etorri jardunaldira, gaurko jardunaldira. Gaurkoan gurekin Jurgi Arginzoniz daukagu. Bera dator Fon enpresatik, eta bere proiektu berria gramofon aurkeztea etorriko da. Lehenengo, eskerrak eman edizkiot ekitaldi antolatzen laguntzen digunen Miramon enpresa digitalari eta Kodesintas enpresari. Eta, zuzenean hasiko gara. Badakizue, ekitaldi hauek, betorri zenen azpian antolatzen ditugula. Itzaldian hauen atzian dagoena da, guk nahi duguna da etorkizuna ekartzea. Alik eta lehen azkarren orain aldira ekartzea etorkizuna. Etorkizuna eta etorkizun hori asmatzen saiatzen diran pertsonak, ez? Jurgi Arginzoniz hasieratik dago Fonen, Fon proiektuan, aurretik lan egin da zegoen wifi sare eta routerrekin, eta ezagutza hori pixkatablik osoan uste dut Fonen hasieratik. Fon, zaun aukiko zu edano, baina ezpada, Fon da Martin Barsaskiren enpresariaren proiektu bat, asmakizun bat, mundu mailako wifi sare bat antolatzeko, ez? Login bakarrakin, mundu guztian wifi sare berdina erabilia izateko. Hasieran akordatzen gara, lehenago komentatzen, Link 6 router batzuekin hasi zian firmware guztia flasheatzen, eta horrekin funtzionatzen zegoen Fonek, gero segidan eta zuten La Fonera, eta gaur egun sarenek osabala daukaten mundu zuen. Jurgi bera Gernikarra da, eta telekomunikazio ingenieritzek ezaban Bilbon, eta gaur egun bere kargoa Fonen da arkitektura zuzendaria. Produktu ingenieritza. Produktu ingenieritza. Aldatu egin da, eski izenak akizu. Aldatu egin da bez. Eta azken aldean jakin dugu, Fon ari dela musika entzuteko tresna bat asmatzen, barruan wifi-a eta, honen esango da berari lagatzea kontatzeko ze elementu dauzkan barruan, tresna horrek, ez? Eta iruditu zentzeko proiektu interesgarria zela, eta horregatik pentsatu genuen gonbidatzera gurera, eta ia proiektu berria bostaltzen dugu. Orduan besterik gabe, zuekin Jurgi Arginzoniz. Ingo duguna da, bukaeran zabalduko dugu, galderak itxiko dugu txanda bat, bai? Ia, zezaten dugu. Eskerrik asko. Zuritza. Ia apur bat prestatu da dana, ez da gitortik ikusten duzuen jarte mana zen. Ondo ikusten duzu, ala nahi duzu atxea jote, ondo? Ostatzean mugitu horra, hobeto. Ezkeran eroso nago. Pentsa du, lehenik azaldu nor nahi zen, zukada azaldu duzu, orduan hori azkarra behingo du, baina pixka jakiteko, zeratik nago hemen. Zer da Fon, hori azaldu duzu, orduen salto ingo dut, eta azkenengo hiruak azaldu duzu. Broma da. Ja, galderak. Gero, zeratik etorrean zona, direnez, gramofonako lako interesa sortu du, eta, ikusi duzu, agian interesgarria zela saltzia, nola sortu dugun, ez? Eta, jarri dute sekzio hori nola egin dugu, pixka eta saltzeko, zelako prozesua jarraitu dugun, pentsatu, segurenik hemen emprendizajea, ingeniaritza, olako interesa eukitu zen dutela, ez? Urte bete egon gara egiten da, zelako ronkak eta prozesua jarraitu ditugun, ez? Ez dago oso detaiatuta, lehen aldi zein dute olako itxaldi bat, eta hartu dute dakiten guztia, da idatzi ditute olako eskema baten moduan, da itxe ingo dut, da ateatzen dana, ez? Eta gero, galdeatxu batzuk aldozu ezein. Nor naiz, apur bat narzisista da, baina, hor nago. Azkiakin, Gernikarra naz, 32 urtekoa, Madrien bizi naz, Fonea lan egiten berta jo nintzen, eta telekomunikazio ikasi nuen, ez? Bilbon hasi nintzen lanian, Airbitez deitzen zen enpresa baten, kontzeptua Fonen antzekoa zen, pixkat norberan etxeko sarea konpartitzea, baina ezberdina zen enpresak, egiten zuena zen internetik ez euken jendia bilatu, euren etxetara joan eta ADSL bat instalatu euren etxean, ez? Orduan, ADSL bat instalatu euren etxean. Orduan, juten ginean atez-ate da, bakazu ADSL-erik, ez, oferta daukauzu etxat. Orduan, jarten gendun ADSL bat etxe hortan, eta lehioan, router wifi bat, antena batzukin aurreko eraikinera apuntatzen, ez? Orduan, joten ginean aurreko eraikinera,
eta timbrea jo da, badaukazu ADSL-erik? Ez, wifi bidez konektatuko zara, ez? Olako modelu arraro bat zen. Eta, bueno, Martinek, Martin Barzazki, gure enpresako nagusiak, CEO-ak, hori ikusi zuen, da guekin hitz egiten hasi izango, Swisscomen filial bat ginen, orduan, eta, bueno, hortik buelta bat eman zion, da fonen kontzeptu atera zen, ez? Orduan, bueno, fon sortu zuen Martinek, deitu egin zidan, berekin lan egiteko, 2005 azaroan, bertan nintzen, da, bueno, bertan egin duena, hasieratik izan zen firmware egitea, ez? Routerretan, software, partekatzeko software hau sartzea. Hortik, pixkanaka, enpresa gora eta bera ibili da, 1 pertsona izate aldu ginen, gero 20ra bajatu, oin barrio gauz 130, horrek tirabiratan, azkenean, pixkanaka postu barriak lortzen ju naiz, da nire lana gaur egun hori da produktu eta ingenieritza zuzendaria, ez? Zer egiten du gaur egun, horako 3-4 departamentu dazkat, lehenengoa I+D edo R&D edo olakoa da, ez, hori egin genuna da, Getxon sortu genuen, nahi genuen atara Madrietik, bertan ofizinean bulegoan jartzen bauzu I+D zentroa, ze gertatzen da, azken ingenieria, eskara heltzen fetxatara da, honek be ingenieria, sartu proiektura, lagundu honekin besteakin, azken ez tozu egiten I+D-erik, ez, orduan esan genuen, Madrietik atara bar dugu, beste non jarri, eta, bueno, ni nintzelez arduraduna esan, zaitik ez eroan Euskal Herrira, badauz olako laguntzak, badago olako innovazio eta emprendizaje kultura bat, eta segurumi ondo joango jako, ez? Ordan Getxon sortu genuen I+D unitatea, gero arkitektura ere kargo dago, ez? Arkitektura, bueno, olako hitz pizkatarroa da, baina batez ere da, fon konformatzen duten parte guztiak batera nola lan egin behar duten, ez? Dauzkagu routerrak, dauzkagu datu baseak, web zerbitzariak, konfigurazio sistemak, interakzioa gure partnerrekin, hori dana azkenean, ez dakit, 50-50 software modulo ezberdin izan litezke eta horrek dauzkauz instalatuta igual 2000 zerbitza ditan, ez? Orduan hori dena nola konformatzea horri dikien diogu arkitektura, ez? Eta azken lana pixka da produktu ingenieritza, ez? Hori hartu duan azken egin beharra da eta, bueno, gramofona horti dator, ez? Ikusi genuen, nola oinarte izan gara enpresa bat egiten zuna, orain salduko du egiten dugun fonen, baina batez ere zerbitzuak montatzen genituen teleko enpresantzako, eta garatzeko modua zen proiektuak garatzen genituen, ez? Enpresa barri bat zetorren, eurentzako proiektua egin, holan ibili gara, da hain ikusi dugu pixkat hainbeste enpresak egin ditu akordiok gure plataforma toki askotan erabiltzen dugu, da berriz erabili, orduan pentsatu zentsu gehiago zaukala plataforma produktu baten moduan ikustea, da gure produktu egitea eta eskaintzea gure partnerrei eta ez beragintza zerbait zehazki egiten. Orduan hori aldaketa hasi da produktu ingenieritza kontzeptu hau sortuz enpresan barruan, ez organigraman. Zer da fon, 2006an hasi zuen Martin Barzazki, pixka eta dino, baina orduan sortu zen enpresa moduan, Inglaterreko enpresa bat da, izatez, nahiz eta langile gehienak Madrien gauz, 20 piku gauz Madrien, baina bulego dekoguz Tokion, Nueva Yorken, Rion, eta Londresen, Parisen bat amadua da. Ofizina guzti horre normal izaten dira komertzialak, bertan akordioen badaukagu, da bertakoekin harremanak eukitzeko. Eta, sortzi urte honetan bilakatu gara munduko, hori esatea gustatzen jaku guri, munduko wifi zaredik handiena, ez? Momentuan, Ramabe izaten duzteote 13, kasi 14 milioi wifi puntu dauzkagu, gehienak konpartitua dira gure kideekin, ez? Eta, fon startup bat modun hasi zen, seguren dano dakizuen zer den startup bat, baina nik laburrean azaltzen duenean, enpresa bat
non dirua, bueno, ez da igual azalpenik onena, ez, baina niko lasatzen non dirua ez da enpresaena, ez, enpresa horrek aurrera ateatzeko, ideia hon badauka, saldo egiten du ideia edo kontzeptua norbaiti honez, edo nik uste dut hau aurrera jun leikela da dirua sartzen, ez, orduan, modu horretan ikusita Fon haindik ere startup bat da. Fonek orain ez du galtzen dirurik, diru egiten du, baina haindik inbertsioak sartzen izkiguti, ez? Azkenengo neguan, abenduan, beste inbertsio ronda bat izan genuen. Eta, bueno, inbersoreak horre dira, ez? Google, Microsoft, Deutsche Telekom, British Telecom, Index, Atomico, Sequoia eta Qualcomm, da beste batzuk nahiko adierazgarria da ikustea enpresa baten inversore moduan, Google, Microsoft batera alde batetik, eta gero Google edo Microsoft, Deutsche Telekom eta British Telekomekin. Normalean, internet enpresa Google, Apple, Microsoft honedanak, Facebook ez dira oso ondo eramaten Deutsche Telekom, Telefonica honelako enpresekin. Gure kasuan, mundu bien erdian gauzelez, gauza arrara eman da, ez? Eta azkenengo inbersorean egoan sartu zena Qualcomm da, ez dakit ezetzen duzuen, baina, Qualcomm mobil guztietan Qualcommen txip bat dago seguruenik, eta ez dagoenean gutxinez 200 patente dagoz mobilan barruan Qualcommenak dian, ez? Orduan oso enpresa horra da teknologia ikuspuntutik. Zer egiten du Fonen? Fonen hasi ginen Linksys batzuekin wifi sarea partekatzen, beste modu batera egiten du, ez? Fonen kontzeptua da, norberak etxean adesela dauka internet sarea, baina ez dago denpora guztian erabiltzen, eta erabiltzen dagoenean ez du beti banda zabal guztia erabiltzen, ez? Banda zabaltzen guztia. Orduan, pentsatu eguna zen, nik etxean wifi daukat, antena bat daukat, zaitik ez konpartitu beste batzukin, ez? Eta horren truke, ni euren etxetan konektan daiteke. Orduan hori hasi ginen egiten gure Linksysekin, gero gure hardware atera genuen, Fonera 2006an, baina benetako astea iritsi zen, hasi ginean gure teleko kideekin akordioak egiten, ez? Ze aldatu zen, gure hardwarea saldu beharrean, egiten genuena zen, egiten duguna gaur egun, akordio bat egin olako enpresekin, eta beraiek instalatzen dituzten modem edo ADSL router guztietan edo kable router guztietan gure softwarea sartzen dugu. Orduan, honi esker askoz harinago azten gara. Hasieran azten ginen, routerrak saltzen, saldu itxakezu 10.000, 20.000 edo sorte badaukazu 1.000, guk azkenien lortzeko masa kritika hori egin dituen olako entsaioak eta azkenean gratis emoten genituen batzutan, ikusteko hola lortu genezaken sare handia izatea da jenteak erabiltzea. Horrek ez dauka inongo zentzurik, hori izan zen momentua 20 pertsona izatea iritsi genean, diru barik geratu ginen. Baina orduan ziren hau egiten, kontzeptua berdina da, adibidez British Telecom orduan jarrita, British Telecom erabiltzaile guztiak, ADSL erabiltzaile guztiak kontratatzen dutenean Fon dator barruan sartu da. Orduan, etxera iristen zaizu routerra, entxufatu, eta pizten duzunean bi wifi dagoz. Zure etxekoa, WP-akin edo kontraseinakin, eta beste bat zabali da ona. Zabali da, baina norbait konektatzen denean hotel baten moduan da. Agertzen da olako pantalla bat, eta hemen deustukoa UD Open edo lako bat da ona, bardin-bardina, agertzen da pantalla bat, ongi etorri, Fon erabiltzailea bazara, sartu zure erabiltzailea da kontraseina, Eta, horri esker, lortu dugu hastia oso azkarrez, hasien ikustu zuenez, zinen azten, British Telecomekin egin genuen akordioa, egon zian 2 urte Fon softwarea sartzen, baina bakarrik eskatzen zuten horrei, Orduan, jentea sartzen zen, beteekin kontratu egin, eta nahi bazuten, Fon habilitatu. Ikusi zuten, Fon habilitatzen zuten erabiltzaileak ez zirela joaten kompetentziara. Orduan, hori da, gaur egun teleko enpresa merkatua sarturatua dauen herrialdetan, Inglaterra, Espainia oso hurbil dago, Frantzian, arazorik handiena olako enpresatentzako da kompetentzia joaten dian erabiltzaileak, ez dago erabiltzaile berririk iaia. Orduan, euren arazo handiena da
erabiltzaileek beste atera joate, ez. Orduan ikusi zuten fon zeukaten erabiltzaileak ez zirela joaten kompetentziara. Naiz eta ez zuten erabiltzen, eurentzat olako kontzeptu hona zen, eta, bueno, geratu egiten ziren British Telecom. Orduan hori 2010an ikusi zuten, estadistikak eta hartzen joan ziren, da hor erabaki zuten mundu guztiak fon eukiko zula hasieratik, ez? Eta hor ez izan gure askuntza. Handikona, inditu akordioak British Telecomekin Inglaterran, Zon Portugalen, SFAR Frantzian, MTS, hori zirilikoa da, rusos da, hori Rusian da, MTS, Softbank Japonen, Belgakon Belgikan, Netia Polonia, pizkanaka batzen joan gara, eta azkenean te asko ikusten duzu ez, horrek Deutsche Telekom taldean enpresa dira, Deutsche Telekom Alemaniako da, baina, bueno, Europako, ez da, amazazpi edo gehi herrialdetan dago. Orduan egin genuen akordio bat enpresa nausiarekin eta gero filial bakotxarekin egiten joan gara, ez? Gero ikusten duzuna KPN Holandan, Telstra Australian, Enweb Sudafrikan, horrek aurton sinatu ditu, pasaran urtean, eta orain gabiz implementatzen. Horrezabatu egin dut konfidentziala dalako, baina beste bat dago eskuman, hain sinatu barri dana eta segurenik ikusko duzue negu aldera norri izan den, baina oso handia da. Eta, hau da, lortu genuena akordio honei eskerrez. Fonen mapatara sartzen bada norbait, da ikusten badua Europan, hori ikusten da, ez? Portugalen puntu pilo bat, Frantzian puntuz josita, Inglaterran hendik gehiago, Frantzian 4 milioi terdi dauzkagu, Inglaterran 5 milioi, Portugalen 8.000. Azkenean ez da lortzen olako kobertura, non nahiko kobertura, mobiekin moduan, baina nahiko ondo da. Oin dela 2 asteburu egonaz Parisen, da, kaletik zoaz, igual, hemen ez padakazu wifirik, 20 metro, ez da gehiago 20 metro, eta fondakazu, ez? Ordan nahiko erosoa da, batez ere, mutxen zarenean, ez? Barriz bardina da, ez? Enpresa guztiak nokin egin dugun akordioa. Eta hau igual kendu behar nun, puz bat, diga gure gaur egungo bi produktuak, ez? Telekomunikazio enpresekin egiten dugu akordio eta softwarea sartu, baina horretaz aparte guk ere gure hardwarea egiten dugu. Zetarako, bi gauzatarako bata, operadore mobilak ez daukatelako ADSL sarerik. Horren, eurekin akordioa egiten dugu, adibidez, Japoneko Softbank operadore mobil bat da. Horren bere egiten dutena da, smartphone edo mugiko radimentsu edo esaten den euskera solako bakoitzarekin, erabiltzaile bat dendera doanean da iPhone bat erosi, da Android bat erosi, hori egiten dutenean fonera bat ematen diote doainik. Erabiltzaile hori etxea doa, konektatu da fonera eta mugikorra parekatuta dagoz ja, ez du sartu behar kontraseinerik ez ezer, eta ja fon sarean parte da, ez? Horrekin lortu dute olako sarean 1,5 milioi puntukoa Japonen. Hori da arrazoi bat gure hardwarea mantentzeko, bestea da innovazio moduan erabiltzen dugu, ez? Azkenean teleko enpresak oso astiro doaz innovatzeko. Adibidez, bakarrik datu moduan, Deutsche Telekomek normalian innovazio presupuesto eta proiektu eta 2 urte harinago onartu behar ditu. Azkenean proiektu barri bat sartu nahi baduzu, gutxienez 2-3 urte behar dozuz. Oso zaila da innovatzea olako enpresekin. Guk egiten duguna da, euren routerretan ez dozkuen ez usten gauza egitea, guk egiten dugu geurean. Guk egiten dugu gure routerrean, azaldu, demostratu ona dela eta erabiltzaile nahi dutela, eta gero komentzitu besteak sartzeko beraienan, ez? Orduan, pixkat horretarako erabiltzen dugu gure hardwareak. Hori da zer da fon. Zer da gramofona. Bideo bat jarri dut, segurenik batzuk ikusko zen duen, ez dakit zabalduko dan. Estatzean esku zabalduko dut, listo. Segundo bat, perfecto. Ezin neki hartu honetik ez. Venga.
Estatzen gero jarriko dugu bideoa, apur bat publizitatea azkenean. Bale. Bueno, hau produktuan speksitatik edo batera dut. Pizkat ikusteko zer daroan barruan, ez? Lehen batek galdetu ditia Raspberrya zan, ez Raspberrya prototipo bezala erabili genuen, baina gaur egun barruan daukan hori da, ez? Txipa Qualcomm enpresakoa da, bueno, inbersorea dia bain eta kondizioetako bat hori zen, ez? Euren alde bietatik, berain aldetik Qualcomm erabiltzea eta gure aldetik beraik guri laguntzea garapenarekin, bueno, olako produktak ateatzeko, ez? Ordan, Qualcomm txip bat jarri dugu, Wi-Fi-a sortzion da bi 11 BGN, bi antena dauzka, barruan, patch panel moduan imprimizutako antenak, 16 mega flash, bueno, aldo zure zegok irakurri, ez? Gero galdera badakazuen, aldote zerantzo. Zer egin dezake, azkenean Wi-Fi router bat da, txeko edozein router Wi-Fi moduko aukerak dauzka, WPA horre gauza guztiak. Baina, bueno, router moduan segurenik interesgarriena azkenean dagoen gauza bada, ez? Wi-Fi bridge mode edo Wi-Fi extender modu hori, ez? Gaur egun badago solako routerrak egiten dutena, baina, bueno, nahiko interesgarria da guretzako hau, ez? Zer da, lehen egin dugu froga, ez da izan gertatu da, baina, bueno, egiten dutena da, kable bidez barik, Wi-Fi bidez konektatzen da internetera. Orduan, zergaitik jarri dugu hori eta zergaitik garrantzitsua, bueno, alde batetik merkatu gehiagotara iristeko, Ameriketan etxeak handia dira, eta askotan DSL-a daukate beko solairuan, eta gero beste 3 solairu dauz, bueno, horrelako tokietarako ondo da horrelako extenderra, baina arrazoi nagusia izan da produktua zertarako dan. Produktua musika zerbitzu bat daroa barruan, ez? Orduan, musika katea edo altabozak ez dagoz beti Wi-Fi routerran ondoan, ez dagoz ADSL routerran ondoan. Orduan, karo, jarrete duzu erostu duzu ondo Spotify jarriko ondien altabozatan, eta okazu ADSL-a sukaldean frigorifikoan atzean edo balkoian eta altaboza zure egon gelan, ez? Bueno, segite duzu, kablea bota etxe guztitik ez, bueno, uste honun derrigorrezkoa zala gramofona interneta Wi-Fi bidez konektatu alizatea, ez? Gramofona egon behar du altabozan alboan, eta ez routerran ondoan. Vale? Eta, bueno, ze beste audio parte honetan ze sartu dugu, bueno, esan duan ez Spotify daroa barruan, baina zalduko duz zer eta nola, beste musika zerbitzua daroa, radio station edo irrati estazioak edo baina interneten ez da egite zetzen baduzen, bueno, Last FM eta olako zerbitzuak, ez? Azkenean zuke aukeratzen duzu artista bat eta horren antzeko musika jartzen du. Diferentzia nahiko nabarmena da bien artean, nik ez nekien hau, ez? Gramofona egiten jarren zinenean, hori ikas egiten da, ez? Music on demand, edo honek Spotify-lako zerbitzuak horreko oso garestia dira. Azkenean, ez dakit zegaitik oso ondo, baina, bueno, honek musika enpresak Universal Sony eta honedanak horregatik asko kobratzen dute, erabiltzaileak zen musika entzun nahi duen aukeratzeagatik. Baina irrati programak horrek ezberdina dira, zuk esatu zen musika mota eta bera jartzen du musika. Orduan, erabiltzaileak ez aukeratzearren askoz merkeago da. Baina askoz merkeago da, uste dara, ez dakit, igual 20 eta 10 bider merkeago. Holanda, merkatua, ez? Orduan, bi zerbitzua jarri genuen, Spotify oso ondo dago, baina guretzat beharrezkoa zen, norbaitek hau eroz ezkero, nahiz eta Spotify ez eduki musika doaine jarri alizatea. Orduan, irrati zerbitzuak oso merkea dira eta ordaindu leikez publizitateakin. Orduan, musika entzute zauz, da nesien behin publizitatea sartzen dizute, publizitate horren balioa Universal Sony da honi ordaintzeko modukoa da. Orduan, nahi genuen behintzat musikakin etortzea beti. Eta gero horrik uste duzu, Allplay dalako teknologia, hori ere Qualcommen teknologia bat da, oraindik ez dugu sartu, da hori izango da urrengo aldaketa handia egingo dioguna gramofoni. Allplay da etxeko esarean dagozan musika zerbitzu edo musika
sistema ezberdinak beraien artean konektatu ahal izateko egin duen olako protokolo eta hardware bat Qualcommek. Orduan, eurek hardware bat saldu nahi dute, adibidez zure Sonic atean, Sonic fabrikatik barruan sartzeko Qualcommen txipa, ez? Eta hori zen euren estrategia. Ikusi zuten gramofonak aukera ona ematen zietela, ez? Euren estrategiaekin zein behar zuten pilo bat kate barri saldu. Hau hardware ez dator, nik ezin do jarri nire katean, orduan kate barri bat erosi behar dut, musika kate barri bat, barruan Qualcomm txipa daramana, eta horrekin hasteko eta merkatuan olako kopuru handia izateko kristolana beharko, gramofonekin ikusi zuten, Qualcomm hardware esan, software bardina jarri eskero barruan, edozein musikakatek eukileike euren zerbitzu. Orduan oso interesatuta agertu zian, eta pilo bat dabiz laguntzen, nolako excepzio bat egin dute, hardware hori saldu beharrean, gure txipan ezberdina danan euren softwarea sartzeko. Eta ematen dituen abantai handienak, bata da musika zerbitzu gehiago dauzkala, ez da bakarrik Spotify, TuneIn, Soma FM, Rhapsody, Napster, pila zerbitzu daukaz, eta gehiago zerbitzuekin dabiz negoziatzen, zerbitzu gehiago sartzeko. Eta bestea, oso interesgarria bai, gramofon bat baino gehiago jarri leike batera. Orduan aldozuz eukizu etxean 3, nahi dozuzunak, eta aldozuz 3ak musika berdinak jarri, edo bakoitza musika ezberdinak jarri. Hori nahiko interesgarria bai, da hortik joan garenean itxeiten Spotifyekin eta horrekin nahi asko galdetzen dute hori, ez? Igual barriz, Europan edo Euskal Herrian, Espainian, Frantzian, igual ez da interesgarria, normalean jentea hirian dietan bizi da, pisuetan, estatu batuetan adibidez hori oso interesgarria. Adibidez Sonos ez dakit ezatzen baduzue, honako altabozak saltzen dituzte, euren artean parekatzen dira, horrek kriston arrakasta izan du horregatik, aldozuz edozi 3 Sonos eta etxe osoan musika berdina jarri. Nik adibidez ez dut ulertzen hori, baina jente asko kantza bai, ez? Orduan, hori ere lortuko dugu honekin. Ez dakit buruz zer esan behar duan, agertzen danean pentsatu egiten du zer dan urrengoa. Eta nola egin dugu, hau txain kendu ingot hau, pero hau hemen ondo doa, bai. Hau da harineketan idatzi dudan parteaz, hau da barrien, beste guztia, azken finean beste enpresari da saltzeko zatiak hau nik inventatu dut. Zelan egin dugu routerra, hasi zen kontzeptua egin dela urte bete, 14 hilabete. Martinek, gure SEOak beti uki dago buruan musika kriston afizioa dauka musikati, da beti dabil musika sartu behar dugu fonera, da ez du egin kasuripez, ez? Baina, gertatu zen gauza bat, da izan zen SoftBank gure Japoneko enpresakideak esan zuen fonerakin ikusi zutela erabiltzaiek pizkanaka itxaliten zituztela, ez? Etxera joan, piztu, oso ondo, igual handik 6 hilabetera, aspiradora pasatu behar dute, kendu, aspiradora sartu, holan gehatzen da, ez? Pizkanaka, sarea murrizten joan zen, eta hasi ziren eskatzen, aukeran bat edo konponbideren bat hori gertatzeko, ez? Guri eskatu barik, inzutena zen, eurek pentsatu, eta etorri espezifikazioekin da esan egin hau. Eskatu zigutena zen, router bat, Wi-Fi 11AC, 11 AC, ez da izen portuekin, USB batekin, kriston routerra, askoz gareztia. Gure lehengo fonera kostatzen du produzitzea $10-11 Txinan, eta bain beraintzat egiten gauzana, $30 inguru da. Kriston gastua, sartu nahi zuten olako TDT USB bat routerran, eta bertatik streamingein iPadetara, eta olako gauza raroak, ez da, gu
batera zein pentsatzen gure kabuz, zein lekegu, ez bakarri softbaneen txat, eta gure routerren txat, ez? Gentiak fonera bat erosten dunean beti piztuta egotea nahi izateko, ez? Eta orduan, barri sartu genuen Martinen ideia musika sartziena da hola zeinen proiektuekin, ez? Orduan, lehenik eta behin genuna Raspberry Pi bat hartu gendun, ez da ezetzen dozuen olako hardware txikitxo bat da, azkenean Linux bat sartu leike barruan, bere flasha, SD txartela sartzen zaio, audio outputa dauka, bideo outputa, sarea eta USB, orduan hartu genduen hori, eta jarri genion Wi-Fi USB bat, eta software bat barruan, ez? Softwarea bi parte ziren, bata Spotify library o Spotify libreria bat zeura open source, eta beste alde batetik MOPD da Pythonen egindako MPD zerbitzari bat. MPD ez dakit ezetzen dozuen, baina da music player demon, da azkenean zerbitzari bat, non aldo zuzen bidali URL-ak abestienak, interneteko edo zer, da play pause hori sarean bitartez bidali, ez? Horrek gauza bia sartu genituen, da horako proof of concept edo prototipo bat sortu, ez? Bi pertsona jarri genituen, 2 hilabetez, getxon, eta, bueno, prototipoa egin zuten, ez? Hori egin da gero, Martinen interes asko hasi izan, eta esan zuen, egin egingo dugu, ez? Hardware egin behar dugu, hain ezin daik izen Raspberry Pi bat, izan behar da Qualcommekin sinatzekotan ginen akordioa hain diseinatu gara zegoen, Qualcommekin egindako chip bat, eta gure hardwarea, produktu hon bat egin behar dugu, polita dara, eta, egin genuna zen, New Yorken dauen diseinu estudio bat egin itxein, ezagunak zian, eta eskatu genien, azaldu genien kontzeptua zein zen, router bat, musika daukana, da hori, da, bakizu nola dien diseinatzaileak, euren pelikulak eta egin esan, da etorzien prototipo batzukin, ez? Duen, hasi ginen, ukidoguz, bizpairu proiektu paraleloan, ez? Eta bat esan hardware egitean. Hau, seguruenik luzena izan beharko lehikeen, esan izan behar luzena, baina normalean luzena izaten da, zeatik kriston prozesu luzea da, ez? Hasi behar zara lehenengo diseinua egiten, diseinu pilo bat askazu, pentsatu, polita bada, hau ez da inpolita, azkenean gehatzeza birurekin, eta horreteko zuzenean, pentsatu behar zuen, hemen router bat sartu lehike, aldozu pentsatu, holako txilibitoa horrezin dozu sartu plaka bat, ez? Orduan, ikusi behar dozu, aukeratu duzun diseinuetan, hardwarea nola sartu, plakan itxura, karratua, edo olakoa dan, edo L-forma, olako hori behar dozuna diseinua bidali fabrikara, Txinako plaka egiten dituenera, behiak pentsatu behar dute txip horrekin, da memoria horrekin, nola jarri gauzak eta forma hori eman, hor prozesu bat azten, ez? Gero, horre ikusten dira olako bozeto batzuk horrek Kickstarterren jarri genituen tontokeri batzuk dira, baina adibidez, ez dakite baten eukin nune arazo bat, botoiak olako botoi borobil bat da eta azpian daka olako zutabe bat, hori zutabeak behan dauka botoi txikitsu bat elektrikoa, honek pulso bat tomat, alde batean presionatzen zenunean, zutabea okertu egiten zen, botoia presionatu da atrankatu egiten zen, ez? Holako gauzak kontuaren behar dira, ez? Horrekin bai binean, igual 3 astea, nola konpondu hori, ez? Holako arazoak, da, karo, batzuk Nueva Yorken, besteak Taiwanen, Madrilen, da nola saldu txino bateri, amerikanok esan duena, hartu marrazki batein, bidali, kriston tirabiak, ez? Alde batetik egin behar genuen, kutsa edo hardwarean itxura, kanpotik, gero kutsa bai, ikusi duzue, baina kutsak bere diseinu ere badauka, ez? Bardinen parte da, olako matrioska batean antzekoa da, gauza kubiko bat, karratua saltzen dozu da bertan da gramofona, da teatzen dozu da barruan kargadoria, hori dana, diseinuan ikusten dozu, ez aukerak ematen dizkizute, honek itxura dauka, ez dauka, gero, aplikazio bat egin behar dozu routerra kontrolatzeko, aplikazioak
itxura bardin eduki behar du, ez? Grisa edo baltza, karaktere bardinekin, gramofonen logotipoan letrak bardinak erabiki behar dituzu, holako gauza kontu eduki behar dira. Erabiltzaile, liburua. Manuala edo erabiltzaile liburua bardin, ez? Estetika jarraiki behar du, forma, eta hori, azkenean izan da 8-9 hilabeteko lan, ez? Eta oraindik bagabiz, nozian behin, badatu behar dugu, hau hurrengo bertsiorako igual hobeto beste hori da. Hori da diseinu mekanikoa, kutxa, manuala, honek oso guztia, baina gero dago, hardwarea barruan doana, ez? Diseinuak inazten zara, da esan doan alen, plakak ze forma auki behar du, txipak non joan behar dian, konektorea mendoa, beste hemen, kanpotik simetriko izan behar da, ordan barruan batzuk altzatu behar dozu altura bardian geratzeko ezerneta eta kriston. Egin gogolatzen nahi da, nahiko zaila izan da, ez? Aukeratu gara zenbat CPU, zenbat, azten zainean egiten, ez dakizu zenbat CPU behar duzun, edo zenbat RAM software hori erabiltzeko, eta gero pentsatzen, bueno, etorkizuna, baina bakarrik Spotify daukagu, baina gero gehiago nahi badu sartu, igual flash gehiago beharko dugu, ez? Eta RAM bai da. Nahiko zaila da aurrez ikustea, ez? Hori izan betiko alde, ez? Nahiko alda. Presioa txikia nahi duzu izatea, gehiago jente erosial izateko, baina aldi berean txikia bada ezin duzuz gauza asko sartu, nahiko horreka zaila da, ez? Eta, hardwarea okasunean, sartifikatu behar dozu, ez? Eraman FCC pasatzea, CE pasatzea, VCCI, Telek, pila sartifikatu dauz, Wi-Fi Allianceko Wi-Fi sartifikazioa, eta faia egiten du, ez, konektorea, ez deizen motatakoa ezin lehiki erabili Japonez, han regulazioa dino, ez deizen milimetrokoa izan behar da, kriston komedia horrela, ez? Eta hori dana, txinoekin itxeitea. Txinoekin itxeitea ez da erraza, askotan sortez, ez da bardina taiwanezak eta txinoak, perdonen ez taiwanez ez, baina taiwanezekin lan egitea ez da hain zaila, baina txinako fabrikakoekin eta bertakoekin nahiko ilunak dira. Batzutan ematen du itxura, ez dutela ulertzen, ez dutelako nahi. Azaltzen diozu da, bai, da beste gauza bat egiten dute, ez da normalean beraiek komeni zaien. Azkenean hori urte askotan egin dugu, da ja pixkat hartun da dokagu nola egin, ez? Bidean milaka hausen ditu, ez? Fabrikara joan behar zara, prozesu zeo ikusi, katea daukate hor montatuta, toki bakoitzean gauzat egiten dute, 3 fase kalitatezko hemen ikusten dabe elektronika ondo dagoen, gero ensamblaje ondo dagoen, gero gauza guztia barruan sartu dituzten, gero piztu egiten dute, ikusi behar duzu, prozesu guztian zer egiten duten, alde batetik ziurtatzeko ez diala aterako unitateak txarto, askotan, fabrikazio katean edo prozesuan eurentzat garrantzitsuena da yield time edo zenbat denpora lortetan daben unitate batek, eta beste zenbakia da, zenbat denpora tardatzen duen unitate batek hasten denetik azken altzen denean, ez? Eta horre bi gauza neurtzen da bez. Hori murriztearen edo txikitzearen edo sarrengo da betxino. Orduan bertara joan behar zara, esan ez, hau ezin dozu saltau, hau lehin behar dozu. Eta nosean behin, inspekzioa egiten duguz, tipo aldi hartzen dugu Hongkonetik, fabrikara doa, en plan de sorpresa, da ia, venga, erakutsi barri ze prozesua da. Etapa bakoitzean zerrari den egiten, bai estatu, lako checklist bategaz, da bai, hau ondo dago, kriston, neko interesgarria da. Eta hori dana izan da hardwarea egiteko, ez? Firmware edo software barruan dara, nola egin dugu, ez? Hasi zen Getxoan, esan dudan moduan, baina Getxo I+D laborategia da, proiektuak Madrilen egiten dugu. Orden hartu firmware ekipoko 3-4 pertsona, holan agile metodologia honek Scrum eta holakoak erabilita, zeinen software egiten, ez? Egon dira erronka handiak wifi konexioakin, nola wifi-ra konektatu eta beste sare bat ematea, hori ez da estandarra wifi sareetan, wifi protokoloetan, eta horako trampa batzuk egin behar dira,
adibidez, baren batzuk ikusi duzue web interfazea routerrena, hori egitea kristona, tontokeri bat dirudi, baina azkenean oso normalian erabiltzaileen interfazeak zailena izaten da. Firmware egitea da, arrankatzea prozesua, konprobatzea sarea dagoen, azkenean egiten duzu, baina erabiltzaileen interfazeak kristona dira, zehazten zara da, gauza mugitu egiten dira, eta erabiltzaile esperientzia usuarioko esperto dator da, hori zindu zuen hola, zekalo erabiltzaileak behitu hemen egiten du da, gero botoia nadoak oso nekeza da, ez? Ze gauza egin dugu softwarean olako API bat jarri dugu, normalian web interfazea bertan routerran dago web zerbitzari bat eta HTML-ekin da hori, guk egin duguna da kapa bat sortu erdian API bat moduan, REST API bat, eta orduan web zerbitzariak eta gure aplikazio bat egin dugu mobilan konfiguratzeko gramofona, hori API bardin erabiltzen dute bai web orrialdeak, JavaScriptak eta aplikazioak, ez? Azkenean ideia da, nahiz eta kriston lana izan da web orrialdea egitea, ez dugu nahi inork erabiltzea, ez? Azkenean asko zer oso dago aplikazio bat, web orrialdea bat joan behar zara, IP-ra bat behatzi.bat.6.bat, kriston kakada erabiltzea entzako, ez? Urrutiko kudeak eta sartu dugu routerrai, lehen gure protokolo bat erabiltzen genuen, guk sortutakoa, orain estandar bat, estandar antzeko bat hartu dugu, terre 3.9, eta horrekin urrututik aktualizatzen ditugu, konfigurazio aldatu, denetik. 7.000 ordu baino gehiago kostatu zaigu, azken urte honetan hau egitea. Urtean azken arte beste 3.000 ordu sortuko dugu zauruenik, eta firmware barruan daramana, QSDK Qualcomm Software Development Kit ditxona da, sistema eragilea berez QSDK honek erabiltzen duena OpenURT da. Zer ingo dugu etorkizunean, lehen esan duena, AllPlay teknologia hau, Qualcommena sartu barruan, eta seguruenik hasiko gara pixkat jolasten da ikustenia home automation edo etxeko gauzak mobiletik eta nola kontrolatu. Hain oso modan da ikusi duzu ez honek eslan Googleek Nest erosi duen 3.000 eta piku milioi dolargatik, Appleek bain dela gutxi bere keynotean atzea zuen home automationeko gauza, hori ematen du izango dela urrengo teknologia guda eremua, Apple, Google, Facebook eta besten artean, eta Qualcomm ere hor oso sartu dago, eta beraien eskutik segurenik gure pixka sartuko da bertan, eta buruan daukagun ideia bat, honekin relazionatu da, zure ez routerra, baizik eta etxea eta home automation hori ez kontrolatzea bakarrik etxean zagozanean, baizik eta urrutitik, ez? Igual lanean zagoz, eta atasko baten zagoz, holako blokeautak errepidean, edo aldozu esan, hasi lavadora jarri edo holako zientzia fikziozko gauza pentsatzen gara. Eta, azkenik, eta ja maikitu dikien dut, azalpen txiki bat zerretatu zen, hasi ginen zerretik egin genuen Kickstarter, hasi ginen proiektua egiten prototipo baten moduan, bakarri ikusteko egin lehiken edo ez, sartu ginen hardware egiten, baina beti egon da olako zalantza, inbersoren artean zentzuri zeukan egitea da ez. Orduan, beraikin egiten, bila asko egon zian da, azken erabaki zen zen, zeraitik ez dugu egiten Kickstarterren jarri, eta ikusi benetaz jenteak olako produktu bat erosteko intesi daukan ala ez. Eta, hori egin genuen, esperientzia zelako izan da, asko ikasi dugu, baina ikasi duguna da txarto egin genuela. Orduan, bai, dirua lortu genduen, ondo dago, baina egia esan jarri genuen balioa ez genekien zentzu zeukan ala ez. Hasi ginen ideia hau pixkat garatzen,
eta, bueno, batera gertu zen beste produktu bat, antzekoa, BIP deiken dena, edo This is the BIP, edo ez dakite zertuko duzuen, eta holako paranoia edo bildur pixka sartu jakun gorputzen zen, bueno, atarin behar dugu, da harina eta ingen duen, orduan jarri genuen, ezen bat diru behar duzue, bueno, ez dakigu, pentsatu duen, ametik proiektua bukatu arte beharko dugun dirua gutxi gora bera, eta hola aukeratu genuen dirua, pixkaten harineketan, gero honek erosten duzunean, basar lortzen duzunean, gramofon bat edo bi hori, pentsatu gabe jarri zuten, kanpoko enpresa bati kontratatu genion, honek jarri zuten, gramofon bat, ez da izen bat, eta gero jai batera etortia, ez da izen badolako txapuza bat, aldatu inberri zen genuen, orduan, pixkat latxa izan da, baina, bueno, azkenean lortu genuen eskatu genuen dirua, da asko ikasi dugu beste aldi baten bardinen behar bat dugu, akatz bardinak ez egiteko, ez? Eta, bueno, hori da dana, uste dut. Eskerrik asko, entzute arren. Eta proboko dugu? Bai, parkatu, joez. Garrantzitsuan aztu dut, eskerrik asko. Bai, bueno, nik lehen badezpada konfiguratu dut ez eguteko efekto demorik, baina ez dakit, nornoz badeko Spotify Premiumik, amen, inork? Joa, kamen eretxe. Klabea zein ez dakit. Ez dakizu? Ba... Bideoa ikusi da, bai, bideo jarriko dugu nahi bazu, ez dakit internet dekuten oin portatilean, segundo bat. Eskitxarien dut wifi, klaro. Fonera nara. Lasai, fonera konektatu naz, da, ja badabilen. Vale. Orduan, bideoa... Eta nuen fon bada? Bai eta ez. Hori berez fona da ematen dago? Fonera bada? Hau bai. Bai. Esan duzu fonera bat, baina... Bai, bada. Erabiltzaile bagina eta klabe aukiko agendu hain konektatu nintzuzken wifi bitezte? Bai, bueno, hain momentuan ez, honek prototipoatan fon sarea desgaitu egin dugu, bigara jente askori bidaltzen, eta ez egozan ez manualik, ez ezer, orduan, igual izten zitzaion, ez dakit, musika enpresako tipo bati, ezekin zer zan fon, eta, karo, inongo materialik ez ezer barik, hori konektatu da ikusi ezer da, ezken hori lortu nahi, ez, orduan, honek prototipoak ez daukate gaituta fon, baina bai, honek ustaian bidaliko dituguna bai. Ja, hain badabien. A ver. Ez dakit ze bideo dan bez, igual sarra da. Horkitu dan bak, boa. Ahi zein dugu? Bai, beste bat jarritu esto. Hau, nahiko itxusia da, musika...
Musika aparatu bat egin da, holako musika kaskarra jarri, ez da ideia ora, Zer da, barrina? Bez, konetatuta dihoa, bosgaioetan. Bai. No, ikusko du nahi bauzu, ez nahi baukat Spotify. Ja. Zigatuko dut, dituta bat minutu. Lasai, nik bedaukat, baina izan da, beste norbaite probatzeko, ez? Nahi bauzu, nire mobila emango dutzu eta aldozu zego jarri. Bi zerbitzu dauz gramofonan, ez? Bata da Spotify hori gero ikusko du nahi bauzu eta bestea da gramofona, ez? Ordan, ez egitezko ikusko duzuen hemen. Hori da... Hau da, ez da ikusko duzuen ezarra, Hau da guk egin dugun aplikazioa, ez? Azkenean, espiti dauka irrati zerbitzu bat, guaua deitzen dena, gure lagunak dira, gure izena jarri dugu ganetik, marka blanca moduan, eta egin dugu aplikazioa, azkenean daukazu zer daun orain entzuten Pearl Jam, hemen orain arte zer entzun dan, ez? Nirvana egon da, Madhoney ez dakiz zer, The Breeders, hau da irratian aurretik zer entzun dan, ez? Aldozu, ez da egite, hemen Nirvanako abestian komaz joar, klik egiten dozu, da esatezu, oin sortu irrati bat Nirvanarekin, ez? Horako aukerak dauzka. Gero hemen dauzkazu, inoiz bilatu dituzune artisten irrati guztiak, ez da egite, Berritxarrak, Gatibu, Michael Jackson, ez da egite, nik entzute dut musika, ez? Eta gero favoritoak, gusto ben dauzkatenak. Horre lau aukerak, ez dauka gehiago, nahiko simplea da erabiltzeko, bilatzaile bat dauka, da hor norberak aldu topatu ez, nahi duena, ez dakit, Gatibu, Gernikarrak, Gatibu. Gatibu ez dauka honek zerbitzuak, Gatibu bestu balio, bueno. Eta hori da, azkenean lau zati dauzka, zer da honen entzuten, zer entzun dozu gain arte, zer bilatu dozu noiz bait eta favoritoak, ez? Nahiko simplea da erabiltzeko. Azkenean nik hau Spotify baino gehiago erabiltzen duz, ez da entzuten? Zuri. Barkatu. Musika oso ondo entzutean. Neuri, bai. Ez que oso alto da oso encantado, minimo handao da bitxu. Kendo ingo gero jarriko du barrio. Eta izan egon zen zaten. Nik azkenean asko erabiltzen dut, oso eroso, azkenean jarte oso Berritxarrak, horren antzeko musika jartzen denpora guztia. Ni azkenean musika gain ez nago denpora guztian aukeratzen horrengoa edo zerrendak egiten, ez? Bago jentia egiten duna party list, study list, dalako gauzak, nik horako ez dut ez egiten, horren jarte dut artista bat, da listo, ez? Eta hori da gure aplikazioa, eta hain nahi bauzu Spotify ikusko du, baina, azkenean marraien. Zuen aplikazioa? Bai. Publizitatea? Bai, egingo duna da, hasieran eman 6 hilabete publizitate gabe, eta gero publizitatea sartuko da. Azkenean erabiltzaileek ez dugu pagatu behar. Ez baduzu gustuko publizitatea, kontratatu da, oso merkea da, azkenean irratiak oso merkea da. Ez dakit zein izango den prezio azkenean, ze akordioa zarrotin behar dugu, eta ezberdina izan lehik herrialde, baina segurenik 2-3 euro hilabetean izango zerbait. Ez da oso garestia. Salgai dituzu ea? Bai, pre-order, bai, aldozu erosi, da helduko da, baina oraindik lan dauz jarrita, bai, beste hurrengo produkzioa ez dugu jasoko iraiera arte, orduan ez dugu nahi salgai moduan jarri, zerbait erosten dunean, espero duna da, el tiempo de envío da listo, 3-4 egun